naroa informatika, ordenagailuen eta osagarrien konponketa eta salmenta. Olentzero eta Mari Domingi, 5. kapitulua. Gauza bat bururatzen zait. Urte osoan zehar gure banaketa normala egin ahal dugu, hau da, ikatza eman, eta urtean behin jostailuak banatu ahal ditugu. Horrela, haurrak gogotsu egongo dira. Zein egun da bihar? 24, abenduaren 24an. Erantzun zion Olentzerok. Ederto, bihar egingo dugu, eta hortik aurrera urtero egun berean gauzatuko dugu. Pasadizo hau aspaldi gertatu zen eta gaur egun ume guztiek dakitze nortzuk diren Olentzero eta Mari Domingi. Hala ere, oparien kontua Mari Domingiren ideia izan zela oso jende gutxik daki.